Ezaguna daneran, bihar, hilaren 3an, Euskararen eguna ospatzen da, Euskal Herrian zehar, eta aldi berean Durangoko Euskal Liburu eta Disko Azokak, Durango abenduaren asteburu honetan, Durango Euskararen hiriburu bihurtzen dago. Abagune aprobetxatuz, Astarloa Kultura Elkartetik, egun hau ospatu nahi izan dugu, eta elkartearen izena, daroan Pablo Pedro Astarloa hartu dugu gaitzakia. Badaezpada, txidazue Astarloari buruz berba esatea. Astarloa Kultura Elkartea sortzez, frankismoko garai honetan hasi izan martxan, eta orduko Durangoko gizarteko beharrizanei erantzunez, urte askotan euskaltegi auki bat martxan. Euskara Euskal Herriko berezko hizkuntza da. Gure kulturaren zutabe sendoa denean, euskalgintzaren enborra dela onartzen dugu. Eta gure izanaren zen esperientziaren zatia dela aintzat hartzen dugu. Bai norbanako bezala, bai nazio bezala ere. Euskara guztiona da. Eta hizkuntzaren biziraupena babesteko batasuna beharrezkoa den bezala, ezinbestekoa da hiztun guztien egunerakotasuna eta naturaltasuna gure euskarari bizitasuna emateko. Euskara Batuaren batzar famatua egiten da Arantzasun 1978an. Ni izatzen az derion 60an. Ni derion bizi izan doaz, 78ko eztabaida guztiak, abadiak barruan, Pariseko movida guztia, beheku ordurako ja, baengo zen euskara ikasten erderazko hezkuntza baten barruan. Zetana zen erderaz, dana. Baina, hankonka zen guk personaje oso onak, Ander Manterola, Mikel Zarate, Carmelo Etxenagusia, oizkoa, horrik guri irakasleak, eta horrik hasi ziren ja gu batxilleraren gauzela euskara irakasten. Extraofizial, baina haurek ja horarioan sartuta eta han hasi ginen euskararen balioa ikusten, eta importantzia ematen. Eta gaina lema oso importantea, nik Anderrak eta sortutako dakigunetik ez dakigunera, eta euskara bizitik bizkairera eta bizkaireti batura. Hori izan bidea, gu hor ezi gara.